Lorentza Elosegi. Gaur 1880ko apirilaren 25 da, eta Lorentza Elosegi jaio da. Bere gurasoak oso pozik daude beraren lehen alaba delako. Lorentza jaio bezain laster etxea joan dira familiak ikusi dezan. Lorentzak 34 zentimetro neurtzen ditu eta 4 kilo pisatzen ditu. Urteak pasa dira, Lorentza jaio zenetik, eta orain 6 urte ditu. Lorentzak ile marroi eta bizkurtua du, eta begi urdinak ditu. Itsaso bat izango balitz bezala. Normalean, soinek urdin bat eramaten du, mota marroi batzuk. Neskatoa bihurri samarra da, baina oso azkarra ere bai. Lorentzaren kolore gustukoena berdea da, zuhaitzak eta mendiak asko gustatzen zaizkiolako. Lorentza, handitzen ari den neurrian, amonari baserrian laguntzen hasi zaio. Amona ikusi, tomate gorri eta arralde bat dago. Ederki, ze ondo, hartu ezazu entxalada goxo bat egiteko. Ados, Amona, orain bilduko dut. Honek itxura zoragarria du. Bikain, Amona, entxala prestatzen hasiko naiz. Lorentzak behiak jesten denbora pasadu, eta bereiekin tarte bat egon ondoren herriko aberats batzuen etxera joan da. Egunon jaun Andreak, zuen arropen bilan ator. Tori, hemen dituzu emuko. Mila esker. Bai ospe hemendik. Hurrengoan, lehenago etorri, neskatxago beti berandu. Aberatzen arropak hartu, baserriko ibai eder eta zabalera eraman ditu, han garbitzeko. Lanbide honetatik ateratzen dute diru gehien baserriko gauzak ordaintzeko. Ibaian arropa garbitzen ari zen bitartean, zeozer ibaietik zetorrela ikusi du. Ez du 2 aldiz pentsatu eta korrika atera da horren bila. Uretara bota du bere burua eta azkenan hartu du. Ondo begiratu ondoren, zapieder bat dela konturatu da. Eta, kasa txiki eta ordin batean gorde du zapia zerozer arraro duela pentsatzen duelako. Errekako lanak amaituta, ahal duenean herriko plazara jaitsi da eta begi esneaz gain baserrian dituzten 10 gerezi ondoetatik ateratako. Gereziak sartzen pasadu denbora. Han ateratako dirua amonarien baten dio baserrirako gauzak ordaintzeko. Batez ere, baratzean landutako janariaz edikatzen diren arren poliki-poliki dirugabe gelditzen hasi dira eta gainera bere amona gaixotzen hasi da. Naiz eta etxean egoerakora pilatu, Lorentza eskolan hasi da eta bertara iristeko mendi guztia zarkatu behar du. Eskola osoko haur azkarrena da, baina oraindik ez daki ez irakurtzen ez da idazten ere. Bere gurasoek eskola euskaldun batera joatea nahi dute, baina garaiagoetan oraindik ez dago eskola euskaldunik. Orduan, bere gurasoen lagun baten etxera joaten hasi da, gurasoen lagunak euskaraz erakusten dutelako. Baina bere gurasoi saltzen laguntzera joaten denez eskolako saio asko galdu ditu, eta horren ondorioz ez du irakurtzen ez idazten ikastea lortzen. 3 urte pasa dira eta gurasoen lagunen etxea eskola bihurtu da. Oso zaila izan da etxea eskola bihurtzea, baina azkenean lortu dute. Janik 20 ikasle baino gehiago daude, eta Lorentza lagun berriak egin ditu. Eskola bukatzerakoan egunero Lorentza Urdanibia plazara joaten da. Bertan, bere baserriko gereziak sartzen jarraitzen du, eta Lorentza goiz gaitzetik bere saskiarekin eskolara joaten da, eta eskola bukatzerakoan saskia hartu eta Urdanibia plazara abiatzen da gereziak sartzera. Zuekin hitz egin nahi dut, zuen alabak ikasketan larri da. Ez dakilako irakurtzen ez idazten eta ikasteko beharra du. Horregatik ikastolara gehiago etorri beharko da. Bai, badakigu, baina diru behar dugu eta Lorentza behar dugu salmentan eta baratzen laguntzeko. Nik ere badakit dirua behartu zutela eta Lorentza mendia zarkatu behar duela eskolara etortzeko, baina zuen alabaren ikasketak jokoan da. Urteak pasa dira eta Lorentzak 14 urte bete ditu. Egun berezia da hau, izan ere gaur auzoko bilera izango da. Kontua da Tomas auzoko alkatea hil egin dela eta auzo alkate berria aukeratu behar dutela. Inork ez daki zer gertatu zaion Tomasi, oso gaztea baitzen. Hala ere, auzo osoa eztabaidan hasi da eta egunak pasa da auzo alkate berria aukeratu dute. Auzoko alkate berria Manol eta Domenika dira, Lorentzaren gurasoak. Orain Lorentza berra baserritik jauregi batera bizitzera joan denez oso galdua dago.
Hilabeteak pase dira eta zoritxarrez 1956ko uztailaren 17an gerra zibila hasi da. Bi bando daude, frankistak eta errepublikanoak. Eta bando horiek Espainiako provintzia guztietan banatuta daude. Baita Euskal Lurretan ere. Gerraren zati bat Irunen gertatu da. Meategian mineral eta herri oso baliotsuak daudelako. Frankistek mineral hauek nahi dituzte saltzeko eta diru asko lortzeko, eta horregatik Irunen gerra zibilak eragin handia izan du. Gerra zibilak aurrera darrai, frankistak erasotzen ari dira, eta errepublikanoak defendatzen. Azkenean horrela bukatua dena, hildako asko, odola, ondamena, guduko atxilotu asko, eta Lorentza guzeu bizitzen ari da. Manuel eta Domenika auzoalkate berriak dira, baina ez dakite zer egin. Erabat galduta daude eta ez dira ondo moldatzen. Arazo handi bat da, eta arazo horrek eragin du Irun eta beraien baserri auzoa oso ahulduta egotea. Lorentzaren familia oso gaizki pasatzen ari da. Frankistak beretzen sartu direlako eta etxe osoa arpilatu dutelako. Eta gainera bere anaiaren emazte eta semea hil dituztelako. Gauean, leihotik begira ari direla, triste eta animo gutxiekin, konturatu dira hegazkin militarrak dabiltzala zeruan eta udaletxea suntsitzen ari direla. Paretak apurtu eta Manuel eta Domenika udaletxeko lurpeko sotoan dagoen toki sekretu batean ezkutatu dira. Aldi berean, udaletxeko eraikina bera erortzen hasi da eta bertan zeuden gerlariak kanporuntz korrika hasiarren denak hil dira. Udaletxea gainera erori ziailelako. Baina Lorentzak leiho batetik salto egitea lortu du alboko ibaira eta bizirik atera da. Hurrengo egunetan herria gaizki dago, jendea gozez hiltzen ari da. Batzuk ihesi joaten saiatzen ari dira, baina ezin dute ihes egin herri guztia gerlari etsaiez inguratuta dago eta. Lorentza bere anai, iloba eta auzoko beste batzuekin elkartu da eta honela esan die. Inguruko jende asko hil dute gerran. Egia gordina, hori da. Baina orain ez da momentua tristuran erortzeko. Orain elkarrekin egon behar dugu, gerra bukatu arte. Eta gero dena bere lekuan jarritakoan, eta gian izango dugu triste jartzeko momentua. Baina zer egingo dugu guk bitartean? Saiatu zuen aitonaren etxera joaten, Hendaiaren iparraldean dago. Badakizue bidea memoriz. Ez da izango zaila zuentzat. Eta zer egingo duzuzuk hemen? Irunen behintzat gerra zibila gelditzen saiatuko naiz. Oso adorotxo zara, Lorentza. Animo, orain bagoaz, laster arte... Eta hori esan da, Lorentza bere baserri zaharrera joan da zerbait berreskuratzen. Eta bere 6 seme-alabak beraien aitonaren etxera joan dira, Hendaiako iparraldean. Eta nik txoria nuen maite. Lorentza oso triste eta erabat bakarrik bere baserri zaharrera iritsi da. Bertan zituzten erreserbak jaten ari da, baina agortzen ari dira. Beraz, ehizatzera joan da. Baso berde eta ostotxu batean sartu da, eta basurdean bi zikin eta itxusi bat ikusi duenan ura harrapatzeko korrika hasi da. Hala ere, ez du basurdea harrapatzea lortu. Azkenean zorabiatu egin da, oso alegin handia egin duelako, eta lurrera erori da gozez eta nekatuta. Bat batean, esnatu egin da, eta Lorentzaren berriak pixkanaka irekitzen joan dira. Begiak erabat zabalduta dituenean, bere ondan mutil bat daukala eta toki ez ezagun batean dagoela konturatu da. Lorentza berehala altxatu eta mutilarekin hitz egiten hasi da, ez dakielako non dagoen eta zer gertatu den. Mutila, altu, indartsu eta politak dena azaldu zion. Nola aurkitu duen basoan, etxera ekarri duela, Sebastian izena duela, hitz egin ala konfiantza hartu dute. Halako batean, Lorentza konturatu da aspaldi Urgardeneko ibaian aurkitu zuen kolore biziko zapia mutilak orain jantzita daramala. Aizu, zapia eder hori non ekatera duzu? Berroako errekara erori zitzaidan. Ni ibaian behera joan nintzenean zapia berreskuratzeko. Baina zuk hartu zenola ikusi nuen, orduan zuri jarraitzen hasi nintzen zapia berreskuratzeko. Lorentza momentu horretan Sebastianitaz maiteminduta, baina segituan esnatu da liluratik.
Beno, horrek orain berdin du, zerbait egin behar dugu herria salbatzeko. Azkenean plan bat egiten hasi dira herria salbatzen saiatzeko. Sebastianen etxetik herria suntsituta ikusten dute biak, eta oso triste jarri dira. Beraien artean hitz egiten hasi dira eta plan bat bururatu zaie. Azkenean, hurrengo egunean gauez herria joan dira geratzen diren herritarekin hitz egiteko. Kontuan direkin ibiliarren soldatu izakar batzuk ikuste dituzte eta haien artean borrokan hasi dira. Zorionez, Sebastian oso trebea da sendabelarretan, eta oso denbora gutxian soldatuak betirako lotan utzi ditu egindako pozoi batekin. Pozoia kristalezko poteo txiki batean sartuta dago, hobeto eramateko. Beti darama horrelako bat poltsikoan, arroz berde kolore bizia dauka. Frankistak pozitutakoan, herritarren bila jarraitu dute. Herritar guztiak etxe batean ezkutatuak daude eta iritsi orduko plana kontatu diote. Plana sinplea da, baina behar bezala egiten badute herria salbatzeko aukerak izango dituzte. Hurrengo eguna iritsi da eta planari ekin diote. Helburua etsai guztiak irungo mehatzetara eramatea da. Frankistei esango diete besteak gerratik erretiratzen direla eta han dauden bidea garestiak frankistentzat izango direla. Esandako den dena irentsi dute eta etsaiak mehategietan sartu dira poz-pozik irabazi dutela uste dutela. Baina denak sartu orduko harri handien bidez atea itxi diete eta betirako han geratu dira horrela gerrako bataila hura irabazi. Hamar urte pasa dira ora guztia gertatu zenetik. Herria berriz ere normaltasunera itzuli da. Lorentza Sebastianekin ezkonduta dago eta 6 seme-alaba ditu. Oraindik Lorentzak Berroa baserrian bizitzen jarraitzen du. Vicente Berrueta garaiko margolari hoberenetariko bat da. Gipuzkoa osoko famatuenetariko bat ere bai, bere kuadroak berezek eta celebreak direlako. Horregatik egin dira hain famatuak bere obrak eta kuadroak. Lorentzak egindako lanagatik eta Irunentzat salbatzailea izateagatik. Vicentek kuadro bat egitea eskaini dio diru askoren truke. Lorentzak baietz esan dio, baina baldintza batekin. Ados, Vicente, kuadro egiten utziko dizut, baina baldintza honekin, nire behiak agertu beharko dira. Ados, Lorentza, orduan bihar arratsaldean Urdanibia plazan geratuko gara. Bikain, bihar arte! Agur! Hurrengo egunean, arratsaldean iristerakoan, emakumea bere behiekin Urdanebiara joan da Vicenterekin elkartzeko. Margolariarekin elkartu eta bere lantegira joan da bertan kuadroa egiten hasteko. 2 ordu inguru igaro dira eta kuadra oso polita geratu da. Bukatu dutenean, Lorentza eta Vicente agurtzen ari den bitartean konturatu dira behia kuadroa jaten ari direla. Lorentza eta Vicente behiengana joan dira korrika eta urduri kuadroa erabat ez apurtzeko. Zoritxarrez, kuadroa guztiz hautsi da. Egoera hura ikusita, handik aste batzuetara eskultura bat egingo dutela erabaki dute. Eskultura egiteko meategietako harri bat hartu dute. Gerra irabazi zutenetik meategitako batean daudenetako bat. Kinkikanka, Vicente eskultura egiten hasi da. Hilabeteak pasa dira eta jadanik eskultura egina dago. Gainera, Lorentzu Urdanibia plazan jarri dute bere behiekin batera. Gaixoaldi baten ondoren, Lorentza 82 urterekin hilko da, Irunen eta Euskal Herri guztian ezaguna bihurtuko da. Diotenez, mendiko meategi zarrean gauez batzuetan ahotsak entzuten dira, irundarren memoria astinduz.